Asteko kipaz deskargatu eta instalatu egingo dugu. Irekiko dugu nabigatzailea. Idatziko dugu kipaz. Eta hemen dugu, hemen goian, kipaz.info, kipazen site ofiziala. Hemen baditugu hola azkeneko berriak. Joango gera deskargetara. Eta aukeratuko dugu edizio profesionala. Arrazoia, gero gailu mugikorretako aplikazioekin kombinatzeko egokia dela, bestea ez. Nahi baldin badugu erabili aplikazio hau pendrive batean, hau aukeratuko genuke. Klik egingo dugu. Eta segundo batzuetan hasiko da deskarga. Bukatzen duenean, abrir, eta ejekutatu egingo dut. Nere antibirusak esaten dit arriskukoa dela. Nik ezagutzen dut iturria, badakit iturria hau fidagarria dela, eta orduan aurrera egingo dut. Instalaziorako instrukzioa jarraituko ditut, onartuko dut hitzarmena, esango dion nun instalatu, eta aurrera egingo dut. Eskatuko diot ikono bat eskritorioan, eta instalar. Hau itxin gut. Egina. Hau kendu ingo dut. Kipaz irikiko dugu. Nire ematen dit abizu hau lehenago database hau erabili dudalako. Baina, ujungo gera horra, new. Eta sortuko, hau izango da izenaren balio lehen etxia, guk aldatu dezakegu. Eta kasu honetan, pues bueno, ikusteko non dagoen eskritorioan sortuko dugu database hau. Eta emango diodan izenak nire pasahitzak kasu honetan. Behar bat ez dagokiena baina. Eta gordi. Eta orduan eskatuko dit pasahitz maestroa sortzea. Importantea, ona izatea. Esaldi bat sortu dut, non maiuskulak, minuskulak, digituak eta karaktere bereziak erabiltzen diren. Eta kasu honetan gainera gogoratzeko erreza. Esaldi bada. Hain zuzen. Berri idatziko dut. Nahiko banu ikusi, hemen egingo nuke klik, erakusteko, hemen ikus dezaket pasahitza ona dela, orain diko bea izan diteke, baina ja berdean dago, eta ok emango diot, saltatu egingo ditut konfigurazio kontu hauek, orain gozmentzat ez dira importanteak, eta ok emango diot. Eta hemen ikusiko ditut dauden bi adibide. Orain ikusiko dugu urratsau saltatu egin dezakegu.
ingelesarekin ondo moldatzen bagera, aurrera egin dezakegu ingelesezko bertsioarekin. Baina, nahiko bagenu beste hizkuntza batean edukitzea, aldatu beharko genuke hemendik. Euskeraz ez dago, badago gaztelaniaz, eta hizkuntza hori sartu nahiko bagenu, jun beharko genuke ona. Get more language. Eramaten gaitu horrira, ikus dezakegu ze hizkuntzetan dagoen, eta hemen daukagu gaztelania. Klik egingo dugu hemen, eta deskargatu egingo du. Hemen ere, bera jarraitzen badugu, ikus dezakegu laguntza ere deskargatu daitekeela gaztelaniaz. Ez bakarrik menuak gaztelaniaz izateko, baizik eta laguntzak ere gaztelaniaz izateko. Hau instalatzeko, irekiko dugu nabigatzailea, fitxategien esploradorea. Hemen deskargetan egongo dira deskargatutako bi fitxategi hauek eta deskonprimituko ditut. Kasu honetan, 7zip erabiltzen dut eta gero beste fitxategia izango dela Spanish. Estera eraki. Orduan hemen daukat Spanish hizkuntza eta laguntza. Eta bi fitxategi hauek sartu beharko ditut Keepassen instalazio karpetan. Hemen daukagu. Bat. Eta bi. Hizkuntza hauek erabili ahal izateko, itxi beharko dut aplikazioa eta berriro ireki. Ateratzean, beti esango digu ea gorde nahi dugun edo aztu egin dako aldaketak. Baita ere esan dezaiokegu automatikoki gordetzeko ateratzen garenean. Ni bentzan nahiago dut horrela egitea. Berriro irekiko dugu. Pasaitz maestroa sartuko dugu. Hau, importantea da gordetzea, gogoratzea. Eta baina ikusten dugu gaztelaniaz daukagula. Eta laguntzak ere gaztelaniaz izango ditugu. Database hau erabiltzen hasi aurretik goazen ikustera gauza pare bat. Lehenengoa, hau nola ikusten dugun. Hemen ikus dezakegu, badaukagu ditugula hemen karpeta batzuk ditugula, zuhaitz bat hemen. Hemen ditugu sarrerak eta hemen eta eskubian daukagu egitako sarrera bakoitzaren edukia. Ikus dezakegu honela edo ikus dezakegu beste era honetan. Hori datuak hemen behia. Gehien gustatzen zaigun moduan. Hemen karpeta batzu daude. Agian ez zaizkigu interesatzen eta kendu ditzakegu horrat grupu. Eta sortu ditzakegu gureak propioak, adibidez. Erregar grupu aneko pasaitzak, lehenengoa, eta nahi baldin badut ematen diot ikono bat, nahi dudana,
begiratzen dut, hau adibidez. Adibidez, hau bera, aceptar. Eta hori izango ditut hemen. Edo beste bat, bidaiak. Eta hemen, hau xe. Bueno, baina badaukat tokia nun sartu, nere pasaitzak. Oazen erregistro berri bat sortzera. Ez sortuko dela, laneko kontua sartuko dut. Eta ona gora jungo naiz, agregar entrada. Eta fitxa beti onerako izango da. Hemen goian, izenburuan, identifikaziorako zerbait jarriko dut. Laneko posta kontua, adibidez. Erabiltzailea, nire kontua, @easo.eus, eta ondoren kontraseina. Pasaitza badut, orduan hemen sartuko dut. Eta errepikatu egin dut. Honekin, erakutsi daiteke pasaitza. Hori agerian baldin badut, ez dut errepikatu beharko. Eta hemen, esango dizek, hau izango da, pasaitzaren kalitatearen adierazgarri bat. Ertaina da kasu honetan. Hemen, sartuko dut helbidea, nora joan behar dan kontuan sartzeko. Eta gero, bueno, badaude beste aukera batzuk, baina oraingo sortan utziko dugu. Aceptar. Hemen izango dut. Egaldin badut hola ireki, klik egin, eta aceptar. Adibidez, demagun nahi dudala orain erregistratu bidaietako web batean. Berri joko naiz, agregar cuenta. Bidaiatu gurekin webgunea webguneari daukio. Erabiliko dut nire posta kontu pribatua honetarako. Ez zuzen ere ez da laneko kontu bat, orduan kontu pribatua erabiliko dut honetarako. Eta kontua sortu behar dudanez, zerbitzu horretan pasaitz bat beharko dut. Orduan, nire kabuz, pentsa ezaket, pasaitz hori edo eskatu dezaioket kipasi aukeratzea bat. Honi emanda ikus dezaket bere sugerentzia zein dan. Ikusten dugunez hemen, berdean, hola onaino iristen da, hori da pasaitz ona dela. Edo bestela ere, esan dezaioken, hola sortzeko beste bat. Eta horretako hemen daukat botoitxo hau eta irekiko dut pasaitzen sortzailea. Ikusten dugunez pasaitz hauetan erabiltzen dira maiuskula, minuskulak eta digitoak, eskaria zaioket gainera karaktere bereziak sartzea, espazioak ere, nahi baldin badut, luzeagoak ere, eta aceptar. Hemen ikusten dugu horren emaitza. Eta hau kalitatean topean dago. Eta onartu egingo dut. Eta hori izango dut. Prest, orain kontua sortzeko.
Ahora vamos a utilizar los registros que tenemos guardados en nuestra base de datos. Vamos a verlo con la cuenta del trabajo. Entonces lo tengo aquí abierto. Podría ir al navegador y abrir gmail.com, en este caso, o si no, puedo venir aquí y decirle que lo abra en uno u otro navegador. Aquí nos abre el navegador ya para entrar en la cuenta, en esa dirección que hemos metido nosotros en la ficha. Y voy a escribir mirecontua@easo.eus. Es algo fácil de escribir, por lo cual lo hago a mano, porque en realidad podría coger desde aquí mismo y con el botón derecho copiar el nombre de usuario. Pero lo que voy a hacer es copiar la contraseña. Si he creado buenas contraseñas y utilizo este recurso para abrir los servicios, las buenas contraseñas son complicadas de escribir. Así que lo mejor es copiarla. Y aquí nos dice que esa información que hemos copiado en el portapapeles se limpiará en 12 segundos. Si intentamos pegar, si intentásemos ahora, por ejemplo, yo cogiese, hemos hecho copiar y abro aquí un correo nuevo e intento pegar esa clave que habíamos copiado, y no es posible porque ya ha sido eliminada del escritorio. Eso lo podemos ver, voy a copiar y aquí podemos ir viendo cómo va pasando el tiempo, y cuando esta barra verde desaparece, el portapapeles queda limpio y no queda rastro de esa contraseña. Bueno, y aquí cogeríamos y una vez que lo hemos utilizado, cerraríamos el KeePass, dado que le he dicho que al cerrar guarde. Pues no tenemos que hacer nada más. Así era en esan dugun bezala, KeePassen databasea, eta ez hori bakarrik, aplikazio ere pendrive batean eraman genezaken. Eta irekitzeko Pasahitz Maestroa beharko da, era guztitara. Baina badira ere aplikazioak telefonoan, tabletetan erabiltzeko. Horien artean badago KeePass to Android aplikazio bat oso balorazio honekin. Aukera ematen digula databasea irekitzeko smartphoneetan edo tabletetan. Gainera, kasu honetan, badauka bentaja bat. Aplikazio honek ireki ditzake Driven, Dropboxen, SkyDriven eta FTP-etan gordetako databaseak. Hau da, gu baldin badaukagu gure ordenagailuan instalatuta Google Driveko aplikazioa edo Dropbox, eta hortan sartzen baldin badugu databasea, akceso izango dugu database horretara edo zein dispositibotik. Beraz, bakarrik instalatu behar da, Pasahitz bat esan KeePass for Android, to Android aplikazioari non dagoen databasea, ea Dropboxen dagoen, ea Driven dagoen, non dagoen, eta hortik aurrera erabili ahal izango dugu toki ezberdinetatik.